Lanbidez irakaslea da, baina amatasunarekin lana eta bizitza pertsonala uztartzeko zailtasunak izan zituen. Irakaskuntza utzi zuen abeltzaintzan murgiltzeko eta gaztak egiteko. Gizonak nagusi diren lanbide batean, UAGNeko exekutibako kide izateko pausua eman du. Ekarpen handia egin dezakela uste baitu. Lanbidea gazte eta txikiei hurbiltzea gustatuko litzaioke. Gaur, Odei Flores abeltzainarekin solastatuko gara. Kaixo, Odei, zer moduz? Kaixo, ongi. Odei, ofizioz irakaslea zara, baina abeltzain izatea erabaki zenuen. Zergatik? Bueno, biziak ematen dituen bueltagatik, ez? Ni hezitzailea nintzen, 0-3 bitarteko aurrekin, eta, lehenengo amatasuna, gero nire senarra abeltzaintzan, beti ezin, eta gero etorri zen bigarrena, eta diagnostikatu zioten TEA bat, autismo bat, orduan nire lana ezin nuen aurrera eraman, eta biziaren bueltengatik hemen nago, abeltzaintzan murgilduta senarrarekin. Familiarengatik erabaki zenuen abeltzain izatea, baina abeltzaintza oso sakrifikatua da. Nola egiten duzu zure bizitza pertsonala eta lana uztartzeko? Sakrifikatua bada, baina azkenean seme-alabak dituzunean, azkenean zure bizia dago horren inguruan. Eta honek ematen didana da, ez izatea ordutegi zehatzik. Orduan badut malgutasuna ordutegiekin. Orduan sakrifikatua, baina egoera honetan ez dut hain horrela ikusten. Azkenean ni etxean egon behar naiz, orduan berdin da etortzen naiz goizeko 6etan, 8etan edo 10etan. Ni moldatzen naiz ordutegietara, orduan sakrifizio hori ikusten dut ni beste modu batera. Etxarrin bizi zinen eta orain lakuntzara aldatu zarete, zergatik? Gure hartaldea badago Etxarrin, gaztandegia baita dago Etxarri herrian, eta gu bizi ginen gaztandegi goian. Baina etxea zen herriko etxe handioetako bat, oso iluna, terrazarik gabe, tokirik gabe, eta txikiak autismoa daukanak oso gaizki pasa zuen pandemia garaian, eta esan genuen, goazen mugitzera, eta Etxarrin zai xamarra dago etxe baldortzea, eta ni lakuntzakoa naiz, esaten den bezala, la cabra tira pal monte, eta eraman nuen Fernando baita Etxarrira, hori lakuntzara barkatu. Nola aldatu da zure bizitza abeltzain zarenetik? Nirea positiboki, egoera horregatik, nik beti esaten nuen, ni sekula naiz egongo abeltzaintzan, Fernando baditu bere ardia, ni badut nire lana, eta bakoitza bere munduan. Baina orain ikuste dut positibo, eman dit aukera etxean egoteko, nire alabak hazteko, eta adibidez atzo bukatu zuten ikastola, eta nik gaur ez dut hartu behar inor, edo ez naiz ibili behar ordutegiekin, aitona eta monari deitzen, etxean nago, eta aldudanean etortzen naiz, langile bat ere badugu, orduan, moldatzen naiz ongi, positibo. Gizonak nagusi diren lanbide batean, eragozpenik sortu dizu emakume izateak? Neri pertsonalki ez, baina ni neukalako bidea egina, esaten den bezala gainera. Guzti hau izate zen Fernando nire senarraena, baina sortu zuena edo aurrera ematen zuena zen emakumea, Fernandoren ama. Orduan, nik egia esan bidea izan dut erraza. Baina, bada gizonen mundua, eta emakumeo badugu zailtasun gehiago agian. Nik zailtasuna ikusten dudana da, edo gizonen kontrako muro hori edo, igual iritziak emateko orduan, ez direla hain onartuak edo, agian, egin behar duzula, bi aldiz gauza bat esplikatu zure iritzia aintzat hartzeko. Eta gaztak egiten dituzue, zertan datza poke gaztak? Lehen poke marka bazegoen Iriazabal barruan, ze ardiak bagenituen latxak.
Baina aldaketa guzti honetan, ni sartu baino lehen abeltzaintzan, ja ikusten genuen oso zaila zela bitako batek lanean jarraitzea, alabagatik, eta Fernandok erabaki zuen artaldea aldatzea. Bai hemen egia da latxa dela autoktona eta lurrekoa, baina guri ez zigun ematen ekonomikoki, eta gaina denborak ez da zigun ematen gu nahi genituen erantzunak. Orduan aldatu genituen ardiak, hori baita izan da handicap handi bat, agian emakumea izatearena baino gehiago, zona honetan sartzea lakonak, gu baitugu lakonak, iparraldekoa direla, eta horrekin ja ezin duzu jarraitu Idiazabal egiten. Eta bueno, atera ginen denominaziotik, baino egiteko era, poke gazta da, hasieratik bukaeraraino Idiazabalko prozesua, baino denominazio hori gabe, gu badugu gure gazta marka propioa. Eta zaude gaztak egiteko lekuan, ezta? Bai, nik egiten dut ezta? gehiago gazta, bai. Nik ikasi dut Fernandoren gandik gazta egiten, honetan sartu baino lehen, nobio garaietan eta, zuk esan duzuna oso sakrifikatua da, ni joaten nintzen gaztandegira, eta han ja hasi nintzen ikusten, ikasten, egiten, eta ja orain, ni naiz gaztagilea. Zeintzuk dira abeltzain batek aurre egin beharreko zailtasunak? Momentu honetan asko ez, gehien bat prezioak. Gu daukagun pentsua, eta urten gauza daudela saiago, baina pentsuaren prezioa, baina gero esnearen irteerako prezioa ez datoz bat, edo guk egiten dugun produktua saldu behar duzu margen gutxirekin. Ze azkenean, badakigu dagoela supermerkatuen da, grande supermerkatu ez da bat dena, badaukazu edozein motariko produktuak, orduan, gehien bat hori nik ikusten dut, prezioaren egoera, eta gero baita ez dagoela jende asko mundu honetan, eta adina dela nahiko heldua. Nafarroan dago 67 urte media. Dago irabazi marginik kostuen eta azken prezioen artean? Hombre, egon badago, ze bestela ezingo genuke jarraitu lanean honekin, baina oso txikia dira. Gaina, kompetentzia ere bai da oso handia, eta kompetentzia multinazionala handiena. Orduan, horiek badaukate gu baino margen handiago. Orduan, badaukagu, baina oso txikia da. Orain dela 5 urte, 6, askoz ere handiagoa zen. Bagenukan bizitzeko, ez dut esango, hemen kriston bizia, baina edozein soldata bezala. Nekazaritza eta abeltzaintza elkarrekin bizi izan dira beti. Nola bizi izan zenituen nekazaritza protestak? Nik uste dut protestak beharrezkoak direla, ze gure egoera oso txarra da, eta lehen sektorea badago oso gutxi baloratua, orduan protestak beharrezkoak. Baina egia da, hor protestetik nik ikustu dena da, badagola beste intentzio bat, eta intentzioa niretzat da politikoa. Orduan, ni UAGN-eko kide bezala, orain baita nago ejekutiban, ez nago erabat ados protestak eraman diren moduan, baina bai protestak egin behar direla. Orduan nola ikusten duzu etorkizuna? Ez dut esango beltza, bestela izango da nire kontra joatea, baina grisa bai. Ze mugitu behar gara, soinua egin beharko dugu nola edo hala, eta momentu honetan gobernuek kaso egiten diguten, ze bai, jendea gainera, ez bakarri gobernuak, instituzioek, kaleko jendeak ikusten duena da, bai, Europatik etortzen zaizkigu diru laguntzak, baina guk diru laguntza horiek nahiago ditugu ez hartu eta jarraitu bizitzen aldugun bezala, ze hartu beharra bestela ez digu ematen, dagoen egoeragatik. Orduan, zaila ikusten dut, etorkizuna. UAGN-eko kide eta exekutiboko parte zara, zergatik erabaki zenuen pausu hori egitea, zer ekarpen egin dezakezu? Nik erabaki nuen sartzea UAGN-en exekutiban, emakumearen papera ikusgarriagoa izateko. Ni proposatu zidatenean, galdetu nuen zenbat emakume daude, eta esan zidaten momentu honetan bat,
baina bazabetezu eta beste bat sartzeko. Eta orduan esan, bueno, bat bakarri dago, ni bai sartuko naiz. Azkenean nik uste dut garrantzitsua dela emakumeak baita egotea, esan duguna lehen, bai bada gizonezkoen mundu bat edo, bueno, gizonen papera dela nagusiagoa, baina emakumeak ere bai, hor gaude, lan egiten dugu kristona eta gainera emakumea beti egonda bigarren eskaloi batean bezala. Ze gizon baten atzean normalean bazegoen emakume bat lanean, abeltzaintzan, nekazaritzan, orduan, esan nuen zergaitik ez. Eta uste dut badudala, ja bakarrik emakumearen papera ikusgarritasuna emateko, horrekin ja nik uste dut asko egiten dugula. Pentsatu duzu inoiz amore ematea? Bai, pentsatu dugu bai, ze azkenean, eske egunero daukagu zailtasun bat, eguraldia dela, orain ezin da belarra moztu, beste batean prezioa jaitsi dela, edo pentsuarena igo dela, edo Europatik etortzen dela beste administratiboki, beste burokrazia mota bat. Baina, bueno, gero egunerokotasunean jartzen zara eta esatu zu, aterako dut eta aterako dut, ateratzen da. Eta nolakoa da landa munduarekin duzun harremana? Bueno, azkenean nirea da egunerokotasuna eta ez bakarrik hemen nagoenetik, ni herri txiki batekoa naiz. Beti nire gurasoak ez dute izan inoiz zerikusia, nire gurasoek ez familiak nekazaritza da abeltzaintzarekin. Baina egia da, baratza ez bazuen aitak, bazuen osabak, edo aitonak, edo amonak, beti bizi izan gara hemen, traktorrak ikusi ditugu egun, nik esaten den bezala ez, ni badakin dundi datorren esnea, edo jaten dudan letxuga, edo, bai, orduan. Eta animalien ongizatea oso garrantzitsua da, egunero zaindu behar dituzu, oporrik alduzu? Animalien ongizatea da, 100%. Ze beraiek ez badaude ongi, guk ez daukagu nola egin gazta edo nola saldu esnea. Ze beraiek gaizki daudenean, esne gutxiago emateute. Hori, zentzuzkoa. Eta bai, hemen egon beharko garela egunero, bai, baditugu bi jaitzialdi, goizean bat eta gauean bestea, baina, bueno, oporrak moldatzen gara, dena bezala, esan dudan bezala, badugu langilea gu baita, hemen gurekin egiten dute bi langilek lana, bestela ezingo genuke aurrera atera gure bizia baita. Ze azkenean badugu hartalde nahikoa, eta moldatzen gara. Agroinfluencer bezalako programen helburua da lanbidea herritarrei hurbiltzea. Uste duzu herritarren artean eta batez ere gazte eta txikien artean hezkuntza falta dagoela? Hezkuntza falta baino, nik uste dut baita dela, orain goazen moduan, ez? Goazela beti atope, azkar, ezin dugula gelditu ezertarako eta orduan hezkuntza baino hori, igual da informazio falta. Ze azkenean esnatzen gara jantzi lanera edo ikastolara eta orduan ez daukagu denbora esateko begira. Zu edaten ari zaren esnea ateratzen da behi batetik. Edo orduan eskerrak badauden horrelako tokiak ez, badibidez badago hemen Lakturale edo Basabere Lezaunen, nik ematen diet garrantzi asko edo gure etxera askotan etortzen da jendea Iruña, nik baditu lagunak eta joan gaitezke ikuste eta ez da joan, etorri, ikasi, ikusi eta kristona berazgarritasuna ematen du horrek. Etorkizun batean irakaskuntzara itzuliko zara? Espero dut. Etorkizuna ikusten dut oso urruti, orain banago beste momentu batean, eta ez baldin bada ez hitzaien moduan edo, nik uste dut niri autismoak eman didala beste ez hitzeko modu bat, edo ikuspegi bat, orduan gustatuko litzake nire ikuspuntua baita beste jende bati erakustea. Baina momentu honetan ezin dut bastante daukat, nire etxekoekin gehi hauekin. Zeintzuk izango dira zure hurrengo erronkak? Nik ez ditut lehen beti nengoen ondorenera begira. Eta orain, egunerokotasuna. Nire hurrengo erronka, gaur arratsaldean hemen lana bukatzen direnean edo gaztandegian gaztei buelta ematen direnean eta etxera joan eta berzer egiten dugun, agian zinera joan, horregatik ez daukat horrelako erronka finkatuta egunerokotasuna. Eta euskarak garrantzia du zure bizitza pertsonal eta profesionalean? Bai, noski. Bai, eske ni euskaraz jaio naiz, bizi naiz, eta hilko naiz. Gure herrian beti da, gure etxean, gure lanean, dena da euskaraz bai. Eta eskerrak horrelako programak egiten dituzuen,
Eta, bai, Ba, mi esker zuri Odei gurekin egoteagatik, hurrengora arte. eskerrik asko zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.